laguntza asko izan dugu. Batez ere, komando hau zen 3 personek osatzen zutera, eta hau zeuskaten 9 laguntzaile. Horietako batzuk aurkitu ditugu, 2 hilda daude, beste bat oraindik atzerrian dago, garai hartatik, itzuli zinik, baina 4 aurkitu ditugu ja kondena bete zutenak, eta orduan horiek gauza asko kontatu dizkigute. Inoiz kontatu ez dituzten gauzak, inoiz argitaratu ez den informazioa. Abokatuak ere, garai hartan familien abokatua, Txemi Gorostiza izan zen, berak ere sumarioa eman zigun oso-osorik, Juanjo Zubieta kolaboratzaileetako batek, beak hemeroteka osua zeukan, garai hartako eta hura ere eman zigun, eta alde hortatik atea zabali izan ditugu. Familiarren aldetik ere bai, 33 urtetan ez du inork ezer idatzi, garai hartan txalapartaketasun liburu bat, eta gero 33 urtetan ez da ezer idatzi. Familiarrek ere bazuten gogoa eta gozea kasu hau pixka bat argitzeko eta egia jartzeko paper batean, liburu batean, eta dana laguntza izan da.